Ba, ez alde zeuka, nik uste dut garai honetan lehen galdetzen zenuen bezala, ea zein den hogeita lau urteko gazte baten preokupazioa edo ezin egona sortatzen duen sortatzen dituen gauzak, ba, uste dut independentziaren kontua badela jende ugarirentzako ba, asmo edo helburua edo erronka bat, baina ez dela planteatu behar ean nor alde da, ean hor aurka agertzen den. Nik uste dut planteatu behar dela ideologia planteamendu batean gatik, edo posizio planteamendu batean. Nik uste dut lehen labiziko erronka gure alderdi, o alde, gure bezalako alderdi batentzako izan behar dela berdintasuna, ekitatea, justizia soziala bilatzearena, eta ez beste edozeina. Eta horretarako ez dela garrantzitsuena zenolako estatu eredua daukagun, zenolako herrialdea daukagun, zein den herrialde horren izena, zein den herrialde horren identitatea. Nik uste dut identitate hori, gauza reflexio pertsonala da, nik uste dut identitate hori barruan aritzen diren, herrialde horretan barruan aritzen direnen elkarkidetzarako asmo eta arrakasta o arrakastak determinatzen duela.